Gaur landare kooperatiba ezagutuko dugu. 80. hamarkadan sortu eta gaur arte ekoizpen ekologikoari bultzada. Gaur landare kooperatiba ezagutuko dugu. 80. hamarkadan sortu eta gaur arte ekoizpen ekologikoari bultzada ematen dion kontsumo egitasmo interesgarri bat. Horretarako landarera bertara joango gara. Ondoren, solasaldi interesgarri bat edukiko dugu, gaiarekin adituak direnekin. Eta bukatzeko errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Barkatu, alde zarra? Bai, giga ezkerrera, gero giga eskubira. Entzuten gigazu? Imagigatzen, gigaragarria da. Gigatu zaitez nitaz. Giga ezkerrera. Oraindik ez dakizu, zatoz Euskaltelera zuntz, mugikor eta telebistarekin eta eskuratu beste linea bat giga mugagabeekin doan. Gaur landare kooperatiba ezagutuko dugu. 80. hamarkadan sortu eta gaur arte ekoizpen ekologikoari bultzada ematen dion kontsumo egitasmo interesgarri bat. Horretarako landarera bertara joango gara. Ondoren, solasaldi interesgarri bat edukiko dugu, gaiarekin adituak direnekin. Eta bukatzeko errezeta goxo bat. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Nabarmenagoa da klase arteko arrakala. Berarentzat eskatzen ditu agintariak txalo zaparradak. Sirena hoten orgia luzen, musika jotzen dute. Kare utzetan, beldurra debate, erratean da jabe. Bizi oso bat, zaurgarritasunean. Espainiako Kongresuko Justizia Batzordeak onartu egin du soilik baietz da baietz legea aldatzeko irizpena eta hortaz erreforma etzi eztabaidatuko dute osoko bilkuran. Funtsean, PSOEk otsailean aurkeztutako lege proposamenak egingo du aurrera, kondena murrizketak saihesteko asmoz, sexu erasoen zigor tarteak zabalduko eta igoko dituzte, erasoetan bortizkeria edota alarderia dagoen kasuetan. Testuak ordea, ez dauka berdintasun ministerioaren eta Unidas Podemosen babesik, beraz,
Azken asteetako adierazpenetan aurreratu bezala, sozialistek PPrekin adostu dituzte zuzenketak gaur eta atzo batzordean izandako eztabaidetan. EAJak ere babestu du PSOEren testua, EH Bilduk berriz aurka egin du. Gabon, Frantzian erretreten erreforma gainditu eta ondoko fasera pasatu nahi du Emmanuel Macron, Frantziako presidenteak. Helburu horrekin egin zuen atzo arratsaldean telebistako mintzaldia, azken hilabetetako mugimendu soziala baretu eta ondoko hilabetetarako Frantziako gobernuaren norabidea asaltzeko asmo. Herritarren haserrea entzun duela esan bazuen ere ez zuen zalantzan eman erretreten erreforma eta aitzina begirako mezua zabaldu nahi izan zuen. Ordu hartan bertan, 100 protesta antolatu zituzten Frantziako estatu guztian zehar, kazolak eskuan presidentearen ahotsari gaina hartzeko. Parlamentuko bozka saiestu eta indarrez onartua izan ondotik, ostegunean eman zuen erreforma ontzat Frantziako Konstituzio Kontseiluak eta biharamuneko promulgatu zuen Macronek. Atzoko telebista agerraldian ezinbesteko neurria zela berretsi zuen. Ce nouveau pacte de la vie au travail sera construit dans les semaines et les mois qui viennent par le dialogue social et les accords très concrets au niveau national mais aussi au plus près du terrain que les organisations syndicales et patronales seront trouvées. Osakidetzako 2023-2025 plan estrategikoa aurkeztu du Jaurlaritzak eta 300 profesionalek hartuko dute parte plan berria osatzeko. Gotzone Sagardui Osakidetzako sailburuak plan berriaren nondik norakoak azaldu ditu gaurkoan. No dejemos de reconocer que estamos en un momento en el que tenemos en Osakidetza más de 11.000 plazas, la mayor oferta pública de empleo, que lo que busca es precisamente establecer esa vinculación con los y las profesionales y esa mejora en la prestación a la ciudadanía. Polemika bizi-bizi dago giza eskubideen urraketak pairatu dituzten biktimei buruzko udal webguneen inguruan. EH Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Tegik Aranzadi zientzia elkartearen lana babestu du gaur. Herri honetan Aranzadi oso errespetatua da. Herri honetan Aranzadiren objetibotasuna ez du inork zalantzan jartzen. Bai, PNV eta PSOE zalantzan jartzen dute Aranzadiren lana. Hori da titularra. Bueno, beraiek azaldu beharko dute zergatik, zeren eta orrialde hauek Aranzadirekin adostuak dira. Eta Aranzadik esan du gogorarekin eta gogorak duen protokoloa errespetatuz egin dituela. Eta garraioari dagokionez azken asteotan izpide izaten ari da abiadura handiko trena urtez urte atzeratzen joan den proiektua. Azken albistetzat da Inigo Urkullu Frantziako garraio ministroarekin bilduko dela. Udane Arbeo. Bi hamarkadaz atzeratu dute abiadura handiko trenaren proiektua eta Iñaki Arriola Jaurlaritzako garraio sailburuak 2028an ezarri zuen azken amaitze data eta euren helburua da ardatz atlantikoa gauzatzea. Horretarako baina Frantziarekin lotu behar dute igarobidea eta Frantziak Europar Batasunarekin 2030erako bordeletak izatea egiteko konpromiso hartu zuen, baina azken albisteen arabera 2052 arte atzeratzea erabaki du eta horrek bete-betean eragingo lioke Euskal Herriko abiadura handiko trenari ere. Hori hala, Inigo Urkulluk bilera bat izango du datozen egunetan edota astetan Parisen bertan Frantziako garraio ministroarekin eta helaraziko dio abiadura handiko trenaren proiektua bultza dezan. Korrikaren eta ekaren bigarren kultur sorkuntza bekaren deialdia zabaldu dute. Horretaz gain, Badon proiektuko kideek aurreko bekaren irabazileek 23. korrikan taularatuko duten lanaren aurrerapenen berri ere emango dute. Udane. Hurrengo korrikak ekarriko duen berrikuntzetako bat kulturlan baten ekoizpena izango da korrika kulturalaren aterkipean eskainiko dena. Horretarako korrika AEK kultur sorkuntzarako lehenengo beka jarri zuten abian eta irabazleek Badon proiektua dakarte eskuartean. Opera garaikida izango da azarotik aurrera 23. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bestalde gaur hemen Azpeitian Dinamo Asormen gunean
bekaren bigarren deialdia luzatu dute eta Ane Elordi korrikako koordinatzaileak bigarren edizioaren oinarriak aurkeztu ditu. Entzun dezagun. Xedea bada sormen lana bultzatzea eta lan hori gero 24. korrikako kulturalean plazaratzea. Beka 23.000 eurokoa izango da eta aipatu bezala 24. korrikan aurkeztuko da. Hau da, 2025ko azarotik korrikak iraun bitartera. Eta amaitzeko jakin gaurtik aurrera zabalik dagoela parte hartzeko epea urriaren 31 arte. Eta kulturan Supernormales obragatik eman diote Iñaki Rikarteri Max saria. Iñaki Rikarteko Supernormales. Aita ama, eskerrik asko, mis hermanos también, Garbiñe, maite zaitut, oian baita ere, bueno, eskerrik asko, agur. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Bai bakarrik da bai legea erreformatzeko txostenak diputatuen kongresuan bete beharreko azken aurreko izapidea gainditu du. Gaur PSOEren, PPren, EAJren, Ciudadanosen eta Juntzen aldeko botoekin. Hori horrela, erreforma etzi ostegunarekin eztabaidatu eta bozkatuko dute osoko bilkuran. Frantziara salto Emmanuel Macron, Frantziako presidenteak agerraldia egin du pentsio erreforma beharrezkoa dela esateko. Pentsioak bermatzeko eta beraztasun handiagoa sortzeko ezinbesteko neurria dela berretsi du Macronek. Agerraldia egin duen orduan, 100 protesta izan dira Frantziako estatu guztian zehar. Ce nouveau pacte de la vie au travail sera construit dans les semaines et les mois qui viennent par le dialogue social et les accords très concrets au niveau national, mais aussi au plus près du terrain, que les organisations syndicales et patronales sauront trouver.
Gai zaldatuta elak KPIaren araberako soldata igoerak bermatuko duen hitzarmena lortu du Gipuzkoako ostalaritzan. 7.000 langileri eragingo die hitzarmen berriak. Polemika bizi-bizian dago giza eskubideen urraketak pairatu dituzten biktimei buruzko udal webguneen inguruan. EH Bilduko koordinatzaile nagusi Arnaldo Tegik Arantzadi Zientzia Elkartearen lana babestu du gaur eta adierazi gune horiek oniritzia jaso dutela alderdi politiko guztiei aurkeztu eta gero kritikatu egin du Zientzia Elkartea elkarbizitzari oztopoak jartzearen erruduntzat jotzen saiatzea eta EAJak eta PSek EH Bilduren kontra egin nahi zutela salatu du. Herri honetan Arantzadi oso errespetatua da. Herri honetan Arantzadiren objetibotasuna ez du inork zalantzan jartzen. Bai, PNVek eta PSOek zalantzan jartzen dute Arantzadiren lana. Hori da titularra. Beraiek azaldu beharko dute zergatik. Zeren eta orrialde hauek Arantzadirekin adostuak dira. Eta Arantzadik esan du gogorarekin eta gogorak duen protokoloa errespetatuz egin dituela. Hori Arantzadik esan du. Nik Arantzadi sinisten dut. Bai? Orduan, ez hori bakarrik, baizik eta orain da denbora asko alderdi guztiei aurkeztu zitzaien eta inorketzun ez ere esan. Mundu guztiari ongi iruditu zitzaion. Orduan, zer egin nahi da honekin? Lokatzetan sartu. Zein da arazoa? Lokatzetan sartu nahi izan dutela EH Bildu, eta azkenean lokatzez beteta Arantzadi atera dela. Bideo bat sareetan bolo-bolo zabaldu da asteburuan. Horretan, Madrilgo udaltzain talde bat agertzen da, adineko gizon bat lurrera botatzen eta atxilotzen. Azken orduetan jakinda, gizonezkoa Txepe Lara zinema ekoizlea dela, Euskal Zinemako film askoren bultzatzailea. Etxerat elkarteak jakinarazi duenez, Joseba Arregi Oñatiko presoaren gradu progresioari jarritako errekurtsoaren alde egin du Espainiako espetxe zaintzako epaitegi zentralak eta Martuteneko espetxera itzuli behar izan du berriz bigarren graduan. Gradu aldaketa baliogabetzen dioten bigarren aldia da. Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak iazko otsailean onartu zuen hirugarren gradua ematea espetxeko tratamendu batzordeak haren alde egin ostean, baina azaroan espetxera itzuli behar izan zuen gradu aldaketa baliogabetuta.
Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaile eta kultura eta hizkuntza politikako sailburuak agerraldia egin du gaurkoan Gobernu Kontseiluaren osteko ohiko prentsaurrekoan. Bertan jakitera eman du Gobernu Kontseiluak Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio publikoak ematen dituen dirulaguntzen araubidea arautzen duen lege proiektua onartu dutela gaurkoan. Dirulaguntzen araubidea arautzen duen lege proiektua onartu du gaur. Dirulaguntzen legea esango genukeen proiektua. Legegintzaldi honetarako aurreit ikusita zegoen eta onura publiko edo gizarte intereseko jarduerak lortzea du helburu. Kontu egintzazue, adibidez, 2023ko aurrekontuak 3.000 milioi euro baino gehiago bideratzen dituela Euskadiko sektore publikotik ematen diren diru laguntzetara. EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak otsailean emandako epai batean ebatzi zuen Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak eskola garraioarekin lotutako kontratazio baterako jarritako hizkuntza klausulak ez zirela egokiak. Gaur, Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak esan duenez, helegitea jartzeko asmoa dute. Jaurlaritzak aztertu du eskola garraioaren inguruan izan den beste sententzia bat, eta Jaurlaritzaren asmoa da sententzia hori errekurritzea. Argitu nahi dut, sententzia horrek ez zuela auzitan jartzen autobus gidari, begirale eta horren artean erabili behar den hizkuntza edo hizkuntza eredua. Eta ez gaude konforme auzitegiak hartu duen ebazpenarekin eta beraz gure asmoa errekurtsoa aurkeztea da. Hezkuntzarekin lotuta Seaskako ikasleak bizikletaz abiatu dira, Bordeletik azterketak euskaraz egitea aldarrikatzeko. Larunbatean Baionara iritsiko dira euskalgintzak antolatutako manifestazioarekin bat eginez. Euskaraz! Bari? Bai bost? Allez! Espainiako Auzitegi Konstituzionaleko osoko bilkurak onartu egin du Espainiako hezkuntza legea osorik onartu epaia hizkuntzei dagokienean jaso dute Espainiako Konstituzioak ez duela esaten, estatuak ezinbestean ezarri behar duela gaztelera zein 100%etan erabili behar den hezkuntza sisteman baizik eta hizkuntzen arteko oreka edo berdintasun patroi bat eta erabiltzeko benetako eskubidea jasotzen dituela eta hori ez duela ukatzen Espainiako azken hezkuntza lege horrek. Utopiak lehertzeraino lelopean antolatu dute Euskal Herriko neska gazteen batera jotzea Usurbilen urriaren 13tik 15 izango dela iragarri dute.
Atzoko egunean ere Osakidetzaren 2023-2025 plan estrategikoa aurkeztu zuen Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak Eusko Legebiltzarrean, Rosa Perez Osakidetzako zuzendari nagusiarekin eta Maribel Romo kalitate zuzendari ordearekin. Sagarduiren ustez, etorkizuneko Osakidetzaren oinarriak esartzeko balioko du. Osakidetzaren 2023-2025 plan estrategikoa aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak. Dokumentuan Osakidetzako 300 profesional baino gehiagok parte hartu dute lankidetzan. Plan estrategikoa datozen urteotan erreferentzia estrategikoa izateko sortu da. Denok batera Osakidetza etorkizunerantz bultzatuz lelopean, oraingo eta etorkizuneko inpaktuaren 4 sede talde identifikatzen ditu. Gizartea, hau da herritarrak, pazienteak, profesionalak eta Osakidetzako zerbitzu erakundeen sistema. Sailburuak aurtengo datuen bilakaera nabarmendu du, 2019 urtearekin alderatuta. Kirurgiako itzarote zerrendei dagokienez, 2022ko abuztuan 84 eguneko epea zela azaldu du. 2023ko apirilean 76 egunera murriztu da. Sailburuak nabarmendu duenez, 18 eguneko murrizketa lortu da azarotik. Bestalde lanaren ildo estrategiko bat azpimarratu du Sagarduik. Osakidetzan 3.525 lanpostu finkatzeko enplegu publikoaren eskaintzan probak amaitu direla. Eta 2020ko, 2021ko eta 2022ko enplegu publikoaren eskaintzak inskribatzeko aldian daudela. No dejemos de reconocer que estamos en un momento en el que tenemos en Osakidetza más de 11.000 plazas, la mayor oferta pública de empleo, que lo que busca es precisamente establecer esa vinculación con los y las profesionales y esa mejora en la prestación a la ciudadanía. Oposizioko alderdiek plan estrategikoaren valorazioa egin dute eta sortu diren zalantzak aurkeztu dituzte. Elkarrekin Podemos IUko legebiltzarkide Jon Hernandezen esanetan, plan estrategikoak hutsuneak ditu. Bestalde, EH Bilduko Rebeka Ubera legebiltzarkideak sailburuari aurpegiratu dio negoziatzeko borondate falta. Ez behar baten berri eman behar dugu gaurkoan ere, 44 urteko gizon baten gorpua aurkitu dute Iruñeko Arrotxapea auzoan. Gorpua Nafarroako Auzitegi Medikuntza eta Auzitegi Zientzien Institutura eraman dute autopsia egiteko, baina hala ere ez dute indarkeria zentzurik antzeman. Gizarte erakundeen plataformak konpromisoa eskatu die talde politikoei. Iruñeko Arrotxapea auzoko plaza ola tunelaren barruan 44 urteko gizon bat hila topatu dute. Gorpua Gipuzkoa etorbideko biribilgunearen eta Larraina aldapapean dagoen lurpeko pasabidean. Iruñeko udaltzainak eta mediku batek egiaztatu dute heriotza. Orain autopsiaren txanda da. Autopsiak argituko dituelako heriotzaren arrazoiak. Hala ere, ez dute indarkeria zantzurik antzeman. Gaur egun Iruñan 40 lagunek ematen dute gaua karrikan urte osoan. Jendeari laguntzen dioten hainbat elkarteek duela 2 aste Jesus eta Maria aterpearen itxiera salatu zuten. Izan ere, Jesus eta Maria aterpetxeak 50 lagunendako tokia zuen. Eta aterpetxearen isteak lagun gehiago bultzatu ditu karrikan bizi eta lo egitera. Gisa honetako aterpetxearen itxierak herritarren oinarrizko eskubideak urratu egiten dituela salatu zuten Mugak Zabalduz karabana, Elkarrekiko laguntza, SOS arrazakeria, Lantxotegi elkartea, Aziak edota Paris 675. Oinarrizko eskubidea delako elikadura eta non lo egin izatea. Eta garraioarekin lotuta HTaren aurkako borroka hasi zutenetik aurten, 30 urte beteko direla eta Biriatun elkartu dira asteburuan Euskal Herriko hainbat ekintzaile. Bertan gogoraratu dute iparraldean oraindik ez direla hasi HTA eraikitzen, Udan Arbeo.
30 urte doaz borrokan abiadura handiko trenaren proiektua gelditzeko exigitu. HT Euskal Herriko historiako proiektu suntsitzaile, xahutzaile eta antisozialen dute eta hainbat ekintzailek Euskal Herriko hainbat ekintzailek Biriatun asteburuan egindako ekitaldian adierazi dute proiektua geldiarazi arte borrokan ariko direla. 30 urte daramatzate borrokan, abiadura handiko trenaren proiektua bertan bera utz dezaten exigituz. HT Euskal Herriaren historiako proiektu suntsitzaile, xahutzaile eta antisozialen dute. Eta behin betiko geldiaraztea lortu arte borrokan ariko direla zabaldu dute 4 haizetara Biriatun asteburuan elkartu diren Euskal Herriko hainbat ekintzaileek. Iparraldean oraindik ez dira hasi HT eraikitzen, aldiz salatu dute hegoaldean bestelakoa dela egoera, eta agintari eskatu diete zentzugabekeria hori behingoz utzi eta lanak eten ditzatela. Hegoaldeko arduradunei zentzugabekeria hau behingoz utzi eta lanak eten ditzatela exigitzen diegu. Igrekoaren aurrekontuen 4.200 milioi eurorekin hasi zen, orain baina 10.000 milioi eurora iritsiko litzake jarraituz gero. Lanak hasi eta 17 urtera, iaren 145 dago egina, inbertsioari begiratuz. Nafar korridorea 110 inguru, eta Ipar Euskal Herrian ezer ere ez. Egungo krisi ekosozialaren testu inguruan ekintzaileek iritzi diote HTaren aurkako arrazoiek sekulako gaurkotasuna eta legitimizazioa daukatela. Natura eta landa lurrak inoiz baino beharrezkoak ditugun bizitza osasutsu eta likadura burujabea lortzeko baliabide publikoak zaurgarriaren oinarrizko beharrak eta gastu sozialak burutzeko. Ildo horretan ezinbestekoa iruditzen zaie abiadura handiko trena eraikitzeko lanak geratzea. Urtez urtea atzeratzen doa abiadura handiko trenaren obrak Euskal Herriari dagokionean gainera Jaurlaritzak Euskal Y-koa 2030erako lotua nahi du iparraldearekin. Horretarako ordea, Bordeleak izatia egitea beharrezkoa da lehendabizi. 2000ko hamarkadatik izan du oihartzuna abiadura handiko trenak, orduan hasi ziren proiektuarekin, eta 2010erako martxan nahi zuten, herritarreta batez ere ekologista askoren kezka kalbo batera utziz. Jada 17 urte igaro dira obrak hasi zituztenetik, baina proiektua urtez urte atzeratzen joan da hainbat arrazoi medio. Sailburu, 4 urtetik 4 urtera, 2 hamarkadaz atzeratuz joan da Euskal Herrian egindako azpiegitura lan handienaren amaiera data. Eusko Jaurlaritzako garraio sailburu Iñaki Arriolak ezarri du azken amaiera data, 2028a. HTaren ardatz atlantikoa gauzatzeko ordea besteak beste Frantziak Europar Batasunarekin hartutako konpromisoa bete behar du. Alegia, 2030erako Bordele eta Akizizatia egitea. Macronen gobernuak baina 2052ko atzeratu du proiektua, eta horrek bete-betean baldintzatzen du Y-koa. Bordele eta Akizuzatiak 2030erako ez izateak are gehiago atzeratuko bailuke Akizetik Bidasoaraino joango litzateken igarobidea, Euskal Y-koarekin batuko litzatekeena. Eusko Jaurlaritzak azken asteotan Atlantikoko makroeskualde baten beharra nabarmendu du. Horiala Galiziako, Asturiasko eta Kantabriako presidentekin Iñigo Urkullu lehendakariak lobby bat sustatu du Frantziari presio egin eta Euskal Herrirainoko HTA bultza dezan eskatzeko. Horiela arazteko lehendakariak mezu bat bidali zion Macron presidenteari. Frantziak Espainian duen enbaxadorearekin ere bildu da, eta hemendik gutxira Urkullu Parisen bilduko da Frantziako garraio ministroarekin. Momentuz beraz arriskuan dago Europako ardatz atlantikoa, eta ikusi behar Frantziak ezer azkartzen duenik. Gai zaldatuta pirilaren 23an bigarren aldiz, Green Power Iberia Bridgestone zirkuitua Laudion izango da. Lehen hezkuntzako ikasleak euren auto elektrikoekin lehiatuko dira zirkuitu honetan. Irabazteko, bateria amaitu gabe buelta gehien ematen dituenak irabazten du. Horrela, jasangarritasuna saritzen da.
pasaden urtean laudio ja egin genuen Green Power Iberica zirkuitu honen froga bat, arrakasta handiz, naiz eta eguraldia ezen honena izan egun horretan, eta ziur gaude aurten ere arrakasta handia izango duela ekitaldia. Karbono isuriak murriztea helburu hartuta, pauso bat egin du aurrera Europako Batasunak. Izan ere, Europarlamentuan bozketa egin dute gaur isurien salerosketa plana eta karbonoaren mugak doitzeko mekanismoa erreformak onartzeko eta baiezkoa gailendu da. Bi egitasmo horien helburua zera da 2005eko datuekin alderatuta, 2030 urterako karbono dioxidoaren isuriak 62% murriztea. Gasteizko karta sozialak elikadura burujabetzaren alde elkarretaratzea egin du. Enpresarien ustiapena zein espolioaren kontra bildu da Gasteizko karta soziala. Nekazari borroken nazioarteko egunaren baitan nekazarien eta abeltzainen prekarietatea salatu zuten. Elikadura burujabetza. Frente al encarecimiento de la cesta, elikadura burujabetza. 218 milioi euro irabazi zituen. Eta 718 milioi euro irabazi zituen. Carrefourrek Palestinaren lurretatik espoliatutako produktuak saltzen ditu. Frente al encarecimiento de la cesta, elikadura burujabetza. Elikagaiek 4.000 kilometro inguru egiten dituzte. Frente al encarecimiento de la cesta, elikadura burujabetza. Iaz, Mercadonaren salmentak 11% igo ziren eta Arabako haur minbizidunen gurasoen elkarteak, Aspanafoak, kontzertu solidario bat antolatu du gospel udaberria abesbatzarekin. Kontzertua apirilaren 25ean izango da arratsaldeko 7:30. Sarrerak dohaintza gisa erabiliko dira. Arkaitz Fullaondo ikuspegiko ikertzailea elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Inmigrazioaren Euskal Behatokian egindako azken ikerketaren ondorio nagusiak izan ditu hizpide. Ikerketa horrek jaso duenez, aniztasuna handitu egin da Euskal gizartean eta migrazioa ikusgarriagoa da. Ni esango nuke hemen dimentsio desberdinak egon daitezke, eta baita ere kontutan izan behar dugu errealitatea, gure gizartean badago arrazakeria eta badago xenofobia. Eta hori horrela da, ez? Hala ere, arrazakeria eta xenofobia hau
barneratua dauka hainbat elementuetan, eta horra argi ikusi da migrazioarekin erlazionatuta, estereotipoen inguruko diskurtsoak eta bar, baina aldi berean, onartzen dugu anistasuna ona dela gure gizartearentzako. Orduan, hor bagaude horrelako dialektika dikotomia batean. Zergatik, euskal gizartea irekia delako datuak eta datuak horrela erakusten dute. Euskal gizartea anistasunaren errealitatera irekia dagoen gizarte bada eta tolerantzia nahiko handia duen gizarte bada eta hori aldagi guztiak erakusten digute. Horrek esan nahi du arazorik ez dagoela? Ez. Horrek esan nahi du testu ingurua ez dela txarra gai hauek lantzeko eta arrazakeria eta xenofobia lantzeko. Zergatik, sentsibilitate bat egon badagoelako, bai? Sentsibilitate bat egon badagoelako eta hori baita ere ikusten da, diskurtso politiko-instituzionaletan edo sozialetan, bai, sindikatu, mugimendu sozialak, alderdi politikoak, erakundeak eta bar, anistasunaren kontrako diskurtso bat ez izatea, hori fundamentala da, horrek azkenean marko bat ematen dizulako, ez? Adibidez, gu gurean Vox bezalako alderdi batek indarrik ez izatea hori oso, nada, zeratik, ez dituelako beste diskurtso batzuk legitimatzen. Horrek esan nahi du autokonplazentzian erori behar dugula? Ez, ikusten dugulako, datuetan pizkatxo bat barneratzen zarenean, bai, hor badagoela xenofobia bat, hor badagoela arrazakeri bat, hor badagoela sexu eta genero identitatearen kontrako hainbat jarrera, eta hori landu egin behar da. Adirazi du Ijito herriarren inguruko ikerketan baieztatu egin direla lehendik zituzten pertzepzio batzuk. Hain zuzen adirazi du euskal gizarteak estima handia duela Ijito herriarekiko. Ijitoen kasuan egin dugu Ijito herriari buruzko euskal gizartean dauden pertzepzioen inguruko lehenengo inkesta. Orain arte, daturik ez genituen. Eta ikuspegin orain arte, 2004 urtetik immigrazioaren fenomenoari buruzko inkestak egin ditugu, jarrerak eta pertzepzioak, eta orain egin dugu inkesta bat Ijito herriaren ingurukoa. Eta hor, konfirmatu egin dira, gizartean ikusten diren eta ezagutzen genituen errealitate batzu, baina zenbakia jarri dizkiegu, ez? Eta argi dagoena, euskal gizarteak Ijito herria ez duela ondo ikusten, estigma asko jasaten duen talde bat dela, pertsonak direla, eta euskal gizartea berizpiloaren aurrean jarri egin duen inkesta bat da, ez? Alde batetik Ijitoen egoera ikusi da, baina baita ere euskal gizartea ez da oso argazki horretan ez da oso ondo ateratzen. Nahiko txartu esango nuke. Horrez gain, Fullaondok adierazi du jatorri atzerritarreko populazioaren pobrezia tasa askoz ere altuagoa dela lan prekarioetan lan egiten dutelako, baina horrez gain nabarmendu du egoera ekonomikoa edozein izanik ere etorkinen 30% beti dagoela pobrezian. Hor gehien bat enfokatu egin gara, edo zentratu egin gara etorkinen edo jatorri atzerritarreko populazioan, eta hor argi eta garbi ikusten da, ezagutzen den egoera bat, jatorri atzerritarreko populazioa bereien pobrezia tasa asko altuagoa dela, eta hor arrazoi desberdinak daude. Lehen arrazoia da, hon etortzen diren etorkinak ekonomikoak direla, horrela kalifikatu egiten dira, lanera etortzen dira eta lan enplegu, lan sektore prekarioenetan kokatu egiten dira. Lana lortzen dutenak, lan prekarioak lortzen dituztela. Bestalde batetik ziklo ekonomikoarekiko sentsibilitate handia daukan kolektiboa da. Hau da, ekonomia gorantz jotzen duenean, lana lortzen dute, baina lan prekarioak, eta ekonomia berantz jotzen duenean, lan merkatutik kaleratuak diren lehenak beraiek dira. Orain beraien pobrezia azkari gotzen da, baina beraien pobrezia gutxi jaisten da, gero lana lortzen dutenean lan prekarioak dutelako. Eta gero badago beste elementu bat, eta da, berdin dio zein den ekonomiaren egoera, Euskadin, hauek eaiko datuak izango liratezke, etorkinen 30% beti pobrezia egoeran dagoela. Hau da, badago horrelako egiturazko pobrezia egoera bat. Eta gainera ikusten ari gara hau datorrela aurreko krisialditik
Orduan egiturazko egoera batean, kokatu egiturazko egoera bat bezala definitzen hasten ari da, eta horrek ondorioak izaten ditu azkenean. Hori egituratu egiten delako. Kultura arlora egingo dugu salto orain, izan ere Esferika Rioja jaialdiaren 3. edizioa aurkeztu da. Abuztuaren 18-tik 20 ospatuko da Guardian, Bastidan eta Eltziegon. Eta 2023ko sormenek 2 agerraldi publiko egingo ditu, lehenengoa udaberrian eta bigarrena udazkenean. Aurtengo edizioan zaintza hartu dute gogoetagai eta sormenerako pizgarri. Udaberrian, kultur sortzaileen plazan landuko diren edukiak eta proposamenak aurkeztu dituzte gaur goizean. Aiara Durreta lankidea izan da bertan. Sormene kultur sortzaileen plazak zaintza hartu du pizgarri eta gogoetagai egitasmoaren 2. edizioan. Transmisioa, amatasuna, sorkuntza eta euskara joratu dute gainontzeko ediziotan eta orain zaintza gehitu dute. Guk ulertzen dugulako transmisioari erabat lotua dagoela zaintza. Sorkuntzari erabat lotua dagoela zaintza eta amatasunari iazkoarekin lotura egitearen erabat lotua dagoela zaintza. Zaindu euskara bizidadin, zaindu euskarazko kulturgintza bizidadin, zaindu gure sortzaileak euskarazko kulturgintzak iraundezan eta euskara bizi dadin. Inoiz baino galdakostar gehiago hartuko dute parte sortzaile gisa aurtengo sormenen. 200 galdakostar baino gehiago ariko dira sormen lanetan. Udaberriko edizio honetan Galdakaoko sortzaileak inoiz baino gehiago izango dira parte hartuko dutenak. Gu gure partetik zaintza izan da edizio honetako ildo nagusia. Konbite berezia egin nahi dugu ikus entzule eta parte hartzaile guztiei eszenatokiko beste aldean. Sorkuntza maite dugu herri honetan, sortzaileak zaindu nahi ditugu, baina sortzaileak ez dira ezer, eszenatokian beste aldean inorrez baldin badago. Errepikatuko ez diren emanaldiak prestatu dituzte. Emanaldi bakanak izango dira. Beraria sormenerako sortutakoak. Egitarau oparo antolatu dute eta gainera apirilaren 29an dantzaren nazioarteko egunean eraskotako dantzek hartuko dituzte Galdakaoko kaleak, bertsoekin eta musikarekin batera. Giza eskubideen zinemaldiaren 20. edizioa ospatuko da hilaren 21-tik 28 bitartean Donostian. Horren baitan Malala Yousafzairi buruzko erakusketa antolatu da. Aiete kulturretxean izango da ikusgai aprilaren 19-tik ekainaren 11 bitartean. 2014an 17 urte besterik ez zituenean bakearen Nobel saria jaso zuen. Zinemaldiaren barruan egin da Malalaren bizitzaren erakusketa, komiki bat, tailerrak egingo dira, zinema proiekzioak, eta erakusketa honen barruan saiatu garena da Malalaren bizitza edo ekarpenak pixka bat azaltzea, ez? 15 binetetan edola, laburtzen dugu Malalaren ekarpenak eta berak izan dituen bere bizitzan eragozpenak edo, Talibanen aletik jasozun kriston basakeria, berak nahizulako ikasi, bere mezua azkenean, bere leloa nahiko esanguratsua eta da bere ibilbidea laburtzen duen guztia eta dala haur batek
irakasle batek eta liburu batek, arkatz batek mundua alda dezaketela. Hogeita hirugarren korrikak ekarriko duen berrikuntzetako bat kultur lan baten ekoizpena izango da. Horretarako, korrika AEK kultur sorkuntzarako lehenengo beka jarri zuten abian eta irabazleek badon proiektua dakarte eskuartean. Opera garaikidea izango da, azarotik aurrera korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bestalde, bigarren kultur sorkuntzarako bekaren deialdia zabaldu dute. Hurrengo korrika dakarren berrikuntzetako bat kulturlan baten ekoizpena izango da eta horretarako korrika AEK kultur sorkuntzaren lehenengo beka jarri zuten abian eta badon proiektua dakarte irabazleek eskuartean. Gaur bertan aurkeztu dute hemen Azpeitian Dinamoa sormengunean. Badon proiektua argi geneukan disiplinartekoa izaten nahi genuela eta sorkuntza kolektiboa jarriko zuena zentruan eta sormen laborategi bat da. Planteatzen ikuskizun disiplinarteko ikuskizun horri jarraika, bai argiak, bertsuek, dantza, movimentu ikusi entzunezkoek, koplak, zaharrak, berriek eta desegindako dana berriz egiteko nahi ditatiken. Sortukoa ikuskizun hau. Badon opera garaikide Euskal Herri osoan zehar azarotik aurrera egongo da ikusgai 23. korrika aurkeztu eta gutxira. Han Elordi Alburkerke korrikako koordinatzaileak korrikak euskal kulturaren sustapena ere helburu duela nabarmendu du. AEK korrikak euskararen berreskurapena eta normalizazioa dituela helburu eta horrekin batera euskal kulturaren sustapena ere bai. Bestalde Elordik bekaren bigarren edizioaren oinarriak ere aurkeztu ditu. Bekara edozein euskal sortzaile aurkeztu daiteke eta disiplina anitza edo bakarra barnebil dezakeen proiektua aurkeztu daiteke. Xedea bada sormen lana bultzatzea eta lan hori gero 24. korrikako kulturalean plazaratzea. Beka 23.000 eurokoa izango da eta aipatu bezala 24. korrikan aurkeztuko da. Hau da, 2025ko azarotik korrikak iraun bitartera. Dagoeneko zabali dago parte hartzeko epea urriaren 31 arte. Beraz animatu euskal sortzaile guztiak. Eta kiroletan bi half Gasteiz triatloiaren bigarren edizioa ekainaren 3an izango da. Uribarri Ganboako urtegian, Arabako Lautadan eta Gasteizko hirian zehar egingo da. Urten proba puntuagarria izango da, distantzia ertain eta luzeko triatloiko sailkapen nazional eta europarrerako. 2 hilabete falta dira eta izan emateko epea irekita dago.
Lasterbideanen 3. aldia antolatu dute kainaren 3 amasa Bilabonan. Euskal presoen sakabanak eta amaitzear bada ere, salbuespen politikak amaitzeko herri mobilizazioa beharrezkoa dela iritzita urten ere antolatu dute egitasmo hori. Zerdoi du ditugu kartzelak, musuka hartuko ditugu preso Jotako bara hautsi zatera bidetako Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan zinez taldearen Erretzen abestiarekin agurtuko zaituzte, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte.